Raos Trail Club mendi lasterketetako taldea aurkeztu zuten Zapatuan Larriñon Aretxabaletan. Eguraldiak ez zuen baimendu inguru eder horretan aurkezpena nahi moduan egiten, baina bertako frontoiak babes ederra eskaini zien bertaratutakoei. Oskar Nietok zuzendutako taldeak 11 lasterkari izango ditu aurten eta horietako 5 dira debagoiendarrak. Azken urteotan hainbat mendikorrikalari laguntzen ibili badira ere, Raosetik 2026ra begira egin dute benetako apustua eta diogun moduan Kirol kluba osatu dute 11 lasterkarirekin. Dantzariek aurreskua dantzatu zieten eta ondoren banan aurkeztu zituen Ainhoa Lendinez kazetariak mendi lasterkari guztiak. Alexander González, Asi Alonso, Aimar Larrea, Julen Dobarro, Izaskun Oleta, Julen Gaston, Aitor Ugarte, Mikel Arriola, Mikel Goikoetxea, Jokin Egurbide eta Laura Rodríguez izango dira aurtengo denboraldian Raosen elastikoa jantziko dutenak, ez bakarrik mendi lasterketetan, baita eskimoko probetan ere. Eta horietatik esan dugu 5 direla debagoiendarrak, Asi Alonso Oñatiarra, Antzolako Aimar Larrea, Aitor Ugarte Aramaioarra, Mikel Arriola Atxabaltarra eta Atxabaltako baita Jokin Egurbide ere. Eta aurkezpenean bertan, debagoieneko ordezkariek tartetxoa hartu zuten Goienarekin, talde berriaren gainean berba egiteko eta baita aurtengo helburuen gainean jarduteko ere. Talde berri bat aurkezteko batu gara gaur, proiektu berri bat, ilusio handia egiten didana. Gaur egun da lehenengo eguna eta espero dut ibilbide luzea izatea. Ez daude nik nahiko nituzkeen atleta denak esaterako emakumezko korrikalarik gehiago izatea nahiko nuke, baina denbora gutxirekin egin behar izan dugulan eta oraingoz korrikalari hauek animatu dira. Baina datorren urtean talde mistoagoa izatea nahiko genuke. Hori bai, modalitate guztiak batzen ditugu, ultrak, maratoiak, lasterketa motzak, kilometro vertikalak, eskimoa, alde horretatik pozik gaude. Nik Oskar ezautu neban, zapatila pila bat eruaten otzalako konpontzea, bere denda, eta behin karrera baten ikusi zoztan aian usteot, eta esan zoztan, ekipo bat itxiko asmoa bukat, eta zeatik eta etortzen gurean, eta justo niko hierri garaiala berri neukan pare bat urte hoiala eta federatzei bela eta esan notan, oin gehiago mendira eta nabil da, bai, gupe zuelak ipintza ditxun mendirako bestia eta hortxe eta behakina zinitzen ja. Eta urtein ja hartu dugu, ekipo forma gehiago moguan. Egia esan, Oskarrek hori iazo bi urteo, hasi zanean apurate talde hori forma gura, esan oztan aberre, bere kamizta eruateko eta laguntza, zuelak errezola eta zea, eta ez dago inongo kompromiso eskaketan gainea lasterketa, lasterketa inola, eta, betianik harreman neukidot, eta, sartu nintzen hemen, eta, ilusio, egia esan aurten ikusi jau, berriz korrikako denboraldizia apurat fuertia egiteko ilusioa sortu doz. Azkenengo urtetan neuen apurat korrikako denboraldizia apurat alde batea itxitea motivazio gutxiukin eta apurat lasaixo hartuta udia. Eta, proiektu honek bai sortu doz berriz ilusio hori, eski denboraldizian ondoren atxeden bat hartu, baina berriz gogotxu azteko korrika itxen. Amaiabeko harriako hauket eta zela baitxas egiten oine 3 urte, berakin kolaboretan apurtxoa, bideo batzuk eta holan, eta, oin naizta geldik nabilen lezino bateatik, eniekin kontatu abie, eta hori eskertzeko, berak hori bueltetia, ez, nik eurengatik ez da gizerrin joten, eurak nigatik bintze bai, hemen sartu usti eta aldien, da, pozik. Aloina ingot, Antzolakua ingot, arrasatu dalait Antzolakua zemuz nabilen arabera ingot, eta gero beste batzutan behapuntu duten hau, baile detenan irailean behapuntu nintzen, ekipokua goiatzela, eta gero momentuan akordatzak atenak, hemen Euskal Herri inguruan karrera asko da, politxak, eta hortxe biltzen iz guztua. Ikusiko da, zendabidien hau, eta rekupera euskero, lehenauko karrerak, bai udalaitzekua, aloinakua asko maitxe dut, segamakin izan ditut 4 bat o 5 bat edo, eta horreik erretometia. Bitxartien, daukagun esperientziatxua, gaztiei
aporta bapurtxo bat, eta, bueno, ambientia jarri, eta taldi hain. Urrengo asteburuan Andorrara Goia Zaitor da biso bikote, gero egongo da Espainiako txapelketa Pantikozan, ondoren etorriko da Pierra, ondoren Espainiako bikote txapelketa, eta azkena martxoko azkenengo asteburua Italian Tour de Rutorrea joango gara. Gogorrena da, olako egun euritxutan korrika o bizikleta o danadalako ikie. Eta, hombre, eskisak dakar berakin askotan enternue bera, eta amenue bai iten da eskise. Bai, apurat ja mendiko eskisa badabile bukaerara heltzen, fantajakuz, bueno, asikin elkarlanian ingoten Andorra eskimo, ero Espainiako txapelketak ingoitu Pantikozan, vertikala eta banakakua, eta ja azkenik pierramentara, distantzia luzeko munduko txapelketara. Aurten aurreko urtekoan entzera, distantzia laburrien, azkenen denbora larrei ez dago entrenatzeko, eta orduen aldan egin 25 kilometro azpitik dauzen lasterketak ingo hasiera baten, bai Euskal Herritzen, eta baitza Piringoetan bertan denbora esente pasetan dugu urtien, da aurten behan lasterketak itxeko eta entrenetako denporia dagoen, ze leku oso politxe da eta gustora egoten garean. Loine izango da lehenengoa, nik uste denboralditik eskitzik oso gertu dagoela preparazio hon bat itxeko, baina etxekoa beti motiba egiten da, urtea batzuk eban parte hartu barik, eta ilusio egiten dut berriz ara buelta egia. Eta, gero, segama behor dau, eta berriz urte batzuk ondoren buelta segamara, ilusio egiten dut horrepe, eta gero, aberria ekainean taldekako Euskal Herriko txapelketa da teirute, eta ordurako sasoi puntu honien nahi ezkero, talde politia ingeke gauzenak, eta, aber zen jaten da. 2, 3, 1...